Zeia, ja. Zu txantxetan ari zara, bera ez? Badakit, kristona izan zen. Argazki bat eukadala uste dut. Zer behar duzu orain? Internetera igotzen ari zara? Lasai. Utzi bakean. Honek ez du zurekin zerikusirik. Zergatik zarain moralista bapatean? Berdin dio. Badakizu zertan zabiltzan? Bai, baietz uste dut. Zer? Nire neba zen. Bai, orain txari naiz argitaratzen. Ez zerbait entzun dut. Argitaratuko alditudan? Ba, egia esan. Ez dut uste.